Adibide honetan ikasiko dugu nola kalkulatzen den aberastasuna. Hau da, lagin komertzial ero espuru baten aberastasuna osagai baten, portzentaje eran emango dugu. 0,5 kilogramo kareharri, eta dakizunez kareharria da, lagin harri bat, bere osagai nagusia kaltzio karbonatua izanik. Kareharri hori berotu da labean eta baldintza normaletan neurtutako 44,8 litro karbono dioxido askatu direla egiaztatu da. Eskatzen da, ariketa honetan, zein den kareharriaren aberastasuna, kaltzio karbonatotan. Ariketa honetan, beraz, ez dugu ezagutzen aberastasuna eta aberastasuna da kalkulatu behar duguna. Azten gara, aztertzen datu hau, 0,5 kilogramo kareharri, horrek esan nahi du, daukagula 500 gramo kaltzio karbonato espurua. Hau da, kareharri hori 500 gramoko masa du kareharri horrek, eta berotu denean, labean, gertatu da erreazio bat, karbono dioxidoa askatuz. Eta askatutako volumena karbono dioxidoarena hementxean daukagu. Guk ezin dugu momentuz erabili 500 gramoko masa hori. Zergaitik, erreazioan kareharriak ez duelako parte hartzen. Erreazioan parte hartzen duten konposatuak danak puroak dira. Hau da, kaltzio karbonato purua, kaltzio oxido purua, eta karbono dioxido purua. Beroa, hemen kasu honetan ez dugu kontuan hartuko. Beraz, erreazio baten, hau ez dugu normalean idazten, baina erreazioan parte hartzen duten konposatu guztiak puroak dira. Lagina komertzialak, lagin espuruak dira nahasketak, eta nahasketa horietan dago osagai gisa erreazioan parte hartzen duen konposatuetako bat. Beraz, gure abiapuntua izango da lortutako karbono dioxido mol kopurua. Hortik hasiko gara karbono dioxido mol kopuruarekin hasiko gara erreazioaren estekiometria erabiltzen. Baldintza normaletan badakigu zein dan erlazioa mol eta litroen artekoa, beraz, orain karbono dioxidoa moletan dago. Eta, une honetan, erabili behar dugu erlazio estekiometrikoa. Erlazio estekiometrikoa erreazioan ematen dana zatiki honek ematen digu. 1 mol kaltzio karbonato puru berotzen direnean ematen dute 1 mol karbono dioxido puru. Hau dana, etekina 100% suposatuz. Baina, hemen kasu honetan azpimarratzen dut puruak direla, erreazioan parte hartzen duten konposatuak. Orain, mol kaltzio karbonato parte hartu dutena badakigu zenbat diren, eta hori gramotara pasako dugu. Erlazio hori, gramo eta molen artekoa, bebai da beti, konposatu puruarena. Hitz egiten dugu mol bat daukagula kaltzio karbonato puru, ez kareharri. Honekin, lortu dozuna, da emaitza 200 gramo kaltzio karbonato puruk hartu dutela parte erreazioan. Galdera izan da zein dan aberastasuna kaltzio karbonatuarena. Eta aberastasuna lortzen da zatitzen masa konposatu puruarena eta masa lagin espuru ero komertzialarena. Gero, bidereun eginez, portzentajea lortzeko. Gure kasuan, lortu dugun 200 hori,
zatiki honetan geratzen da, zenbakitzailean, eta izendatzailean hasieran eman diguten kaltzio karbonato espuruaren masa, hau da, kareharriarena. Eragiketak eginez, 40% aberastasuna daukola kareharriak ondorioztatzen dugu.